Kaixo, zer moduz? Ongi etorriak Karramarro artera. Badakizue zer dagoen hemengo urputzuetan. Literatura eta letra. Horixe baizik ez. Gaurko saioan, gure poeta handienetako bati begira jarriko gara. Vitoriano Gandiaga. Eta gure artxiboetatik berari buruzko erreportaje bat dakargu. Zergatik eta saioaren amaiera aldera, Beña Sarasola gure kideak, Gandiagaren lehenengo liburu, ospetsu, gogoangarri eta aitatua hartuko duelako izpide, Elorri izenekoa. Hala ere, gaurko saioaren ardatza beste poeta batek emango digu zerekin eta poesia ez den edo osoki poesia ez den liburu batekin. Larremotzetik du izena eta egilea Asier Larretxea da. Estrainekoz dagoena gurekin. Ongi etorria, tokaio. Mila esker, Asier. Bai, esan dut, enekin nola aurkeztu liburua, ze berez hitz lauz eginiko liburua da, narratiboa, baina poesia dosi ikaragarriak antzematen zaizkio. Ezin utzi poeta izate horri? Guztiz, poetaren itzala zaila dela gibelean ustea, dozukarran bezalaxe, itzineko liburuetan edo nire erakurketetan, poesia oso presente baita nire bizitzan, eta naiz eta hementxe liburu honekin narrazio gintzara edo bertze esparruetara olako jauzi txipia edo saiakera egin, hortxe poetaren begirada, bai eta nahi gabe eta nahita suertatu dena. Liburu hau garatzen joan den heinean, irakurri izan baititut ere bai narrazio lanak osatu dituzten poeten obrak, hortxe autobiografia desberdinak. Ez da orduan hor, poetaren eta poesiaren lirismo hori, elipsirako joera, batzuetan behar bada errandidate soberasko joan naizela alderdi horretatik, erranairuak pixkat lausotzeraino, baina nahita egindako ariketa bada. Esan dezagun, Larremotzetik hau, zeuk aitatu duzu autobiografia hitza, nolabait zeure egoera edo gertaerak kontatzeko erabili duzun gailua, artefaktua dela. Eta ezagutzen ez zaituenarentzat, esan dezagun baztango, baserri, giro, ertsi batean, aizkolari artean, jaiotako perla bat zarela nolabait esateko. Eta horren ezintasuna eta horren gordina eta horren ertzak kontatu nahi izan dituzula liburu honetan gutxi gora bera. Horixe da, hori saiatu naiz egiten, gainera saiatu naiz baita ere hor kasu ematen familiakideak, inguruko jendea, sobera haserretu ez zitezen, ezta? Modu gordinean, agerian, biluzian agertzen baititut hainbat familia gertakari, bai eta inguruko hainbat istorio entzundakoak, txipi-txipitatik, zugerran bezala, baserri giroko kontuak, hor gibelean badago ere horrelako baserri bizi modu horretako usadioen berreskuratze saiakera bat Madrilgo distantziatik ere bai, baina bertzalde zukerran bezala, badaude ere aritik tiraka hainbat galdemodu, hainbat kuestionamendu zergatik gertare horiek, zergatik korapilo horiek edo isilune horiek edo bukatu zuten familiakide horiek bukatu zuten gixan, eta hor tartean ere nire haurtzaroa baso, aizkora, harri artean, abizena hortxe baitago, ez da? Larretxea, aizkolari abizena, goiti bera. Guztiz. Eta gaur egun baretu dugu egin handi batean, liburuan ere hildo garrantzitsu bat izan daiteke aita eta semearen arteko erlazioa, nolatan aitak herri kirol sen hori bizi-bizian bizi duen, entrenatzaile gisa, postuetan, eta nik txipitan nire ingurune naturala horixe zen. Etzen kultur esparruko etziren gune horiek, baizik eta plazak ziren, herri kirola postuak, orduan txipi-txipitarik hori edan dut. Eta hor, urteak betetzen joan naizen heinean, izan da horrelako arrakala, edo horrelako
aitaren eta semearen arteko interes desberdinen talka. Gauza honitz aipa daitezke liburu honetatik, baina nik gauza txipi bat aipatu nahi nizuke, eta herrikirolak eta pilota eta aipatzen dituzunean, oso maiz, hotsak, ez dakitu hartu zaren, baina hotsak aitatzen dituzu. Eta hotz horiekin ekartzen dituzu mundu horiek gugana, kolpe horiek, talka horiek. Hala ere, irudipena daukat oso familia bereziko, esan dugun horretaz gain, aizkolari giro horretaz gain, esaten baituzu halako batean, eta oso gogorra egin zaineri. Familia argazkietan ez dago kamerara begiratzen, ausartzen denik. Errana baita antolatzen delarik familiako taldea, neork ez diola behatzen kamarari. Zer dela eta, zer gertatzen da etxe horretan? Nik uste, landaremuko bizitza xumearen, katolizismoaren, maizter izatearen ondorio gisa har daitekela guzti hori. Aitarekin mintzo naiz, orain aitarekin, eta betidanik ere bai, elkarremanatzen ditugu bizitzaren eta hainbat ikuspegien koordenatu horiek, larretxea, familiaren inguruko historioak desberdina dira, honakoa gehiago ari da baztani buruz eta humiltasuna ikusita horrelako gutxiengotasun gisa, erran nahi nuke, pertsona horiek ez dutela modurik izan, batzuetan beren baitako kate horiek, herriko ordenamundu horretan, maizter izaki baserrian sortuak horrelako gutxiengotasun sentimendu hori eraman dute bizi osoan zehar, eta baita ere erlazionaturik elizkoikeria mota batekin nik partekatzen ez dudanarekin, hots, elizak baita ere sometituak izan dituen hildo batez, ari naiz, egin batean baita ere, hor autoestimurik gabe eta horrelako humiltasun gutxiengo batean, ez dakit ongi adierazten dudan, baina. Familia argazkietan ez dago kamerara begiratzera ausartzen denik. Konkortutako bizkarraldeak, erbaldutako mazelak, esku aurrek malkartutako joan etorrien ahuldade eta gabeziak eskutatzen saiatzen dira. Argitasunak horrekin elkar bizitu ahal izateko zailtasunak aurkitzen ditu. Sos batzuk biltzeko iluntasuna aukera bakarra bilakatzen denean, ezinezkoa da sukaldeko etengailua sakatzea. Haurtzaroko marrazkirik difuminatuenak, zalantzakorrenak, gaur egun aldatu gabe dirauen ordulari zuri zirkularraren isiltasunaren pean akitu gabe bildu ziren. Maila jarri baino lehenagoko edalontzi arteko kolpe artean. Argazkiek sepia kolorea hartu zuten. Egundaino horrela mantendu dira. Charlie, will you please tuck your shirt? Oh, shut it, Elizabeth! Badago agian eta oso dator bat guk daukagun bastan itximenditzu horrekin, hor familian osabak esate baterako, osabak, bata gaixoa, bestea ibaian agertu zen, hilik, horrek esplikatzen du dena? Hor, aitaren aldeko familiakideak dira horiesek, eta nik uste gainera hor erantzun interesgarria badela. Hilketak daude. Bai, hortxe saiatu naizela pixka bat, nolatan iritsi ziren puntu horretaraino, ez da? Bidasoa bidaiaren gainean flotatzen bukatzeraino osaba batek, eta baita heldu da ere buru gaixotasunen horrelako zipriztin batzuk, xumeak, baina ere harrapatzen direla familiakide edo bertako biztanleetan, ez da? Orduan, bada afera guzti hauek ulertzeko bide batean eta egin batean ere horrelako naturaltasunak ere harrapatu dituen gizakiak badirela
beraien baitako baliabide sozialak eta pertsonalak lantzerik izan ez duten pertsonak badira, afektibitatea ere nola landu irakatsi eta ikasi ez dutenak ere badira, eta kolpeka hainbatean ibili direla bizitzan inguruko paraje eder bezain zailetan, ezta? Eta hor, jaiotzen da mutil, homosexual eta kulturzale bat. Eta ez du beste erremediorik ihes egitea baino, Madrila. Bertze erremediorik ez izatea baino, nik uste aukerariko berena egin nuela. Oso modu inkonsientean garatzen joan zen nire ibilbidea, baztanen ibilkian nintzen, euskalgintzan, irratian, gauzatxoak egiten, baina enuen nire tokia aurkitzen eta hurbil nituen hiriak, hurbil jende desberdina, egin batean ere gertatu izan zait, nahiz eta niri ere bai, baztango jende batzuekin, behar da nire aldetik izanen da ere arazoa, baina ez ulertzearena edo nik aurkitu nahi nituenak ez kausitzea haranean, behar bada eta ustu nintzen egin batean ere eta nekatu ere emateaz. Orduan, zerotik hasi nuen bizitza, urrun, eta behar nuen ere urruntasunaren ez jakintasun horretan, eta ez ezagun bat izatearen beharra. Abizenak ere pixua baitzuen, nik handik espero zena, enuen eman ere herrikirol sutsu horren... Aizkolari kaskarra. Guztiz, lana bukatu gabe utzi nuen Euskal Herriko gazte txapelketa batean, eta horri buruz ere, liburuan ere mintzo naiz eta baita ere aitarekin. Niri ere, interesa zitzaidalako bere eritzia ez da, ea bera lotxatzera iritsi ote zen, horrelako seme batek lana ez bukatzea plazako oihu horien artean, eta bera ere herrikirol gisa, kirolari gisa barkatu, eta plaza gizon gisa ere hor exigentzia mailak eta nolatan diren ez da orduan. Asier, esan dugu, liburua zatiz osatua dago, kontaketa laburrez, osatua estruktura egitura horixe du. Hala ere, ikusten dugu, behintzat funtzio bat eman diozula eta funtzio bat betetzen ari dela zure nolabaiteko aitortza hau. Eta ikusten dugu, bai iesi joan zarela, Madrilera, baina amaiera aldera, ez dakigu ez ote duzun itzulera balizko baten albiste ematen. Oso ziklikoa da liburua, eta berti hortxe dago Madrilgo bizitza horretan, Euskal Herriko paraje hizkuntza, jende, familiakideen, oihartzunaren beharra ere bai, ez da, hiriak niri Madrilek ematen dit izugarrizko hurbiltasuna eta poterea kultur arlogintzan nolabait murgiltzeko, badakit hemen ere murgildu nintzatekeela, baina nahi, hortxe badut aukera hori, eta ezimertzean eta liburu honen muina ere hori badelako hortxe dago baztango parajeen eta jendakien hotsa eta nolabait berreskuratzeko beharra Arestien erran bezala, garai bateko usadio eta bizimolde horiek, Amatxi Leonitak, hauzko tradizioan eta baita gauzak izendatzeko era horretan emana, baina bai eta distantzia horretan berreskuratzeko saiekera hori ez da, aur hori, baztango aurtzaro hori, 80. hamarkadaren nondik norakoak, orduan hortxe distantziatik elkarrizketa egiten saiatzen naizela eta noski atea beti irekirik dagoela, gero eta gehiago gainera urteak betetzen joan ezen heinean. Ederki, Larretxea jauna, bete bitez zure ametsak oro eta aurrengoan ere ekarri olako liburu eder bat. Badakizue, Asier Larretxea, Larremotzetik, erein etxean argitaratuta aurkituko duzue. Eskerrik asko gurekin izateatik. Eta orain, agindu bezala, Vitoriano Gandiagari buruzko erreportajea.